hementxe gaude IPES-en estandean. IPES da, IPES orain dela 40 urte sortu zen, eta da ikerketak egiteko, batez ere Euskal Herriko gai buruz, Euskal Herriko sozialismoa nola lortu, borrokaren testigantza ematen, emakumei buruz ere ikerketak egin zituen IPES-ek, euskerari buruz, eta badaukagu ere euskera klaseak, batez ere San Francisco eta Urdibari, Bilboko bi auzoetan, eta batez ere San Franciscokoa interesgarria da, hor, klaseetan daude jende asko kanpotauak edo etorkin berriak, ez? Nik adibidez hor, ere ikasi berriak dauzkagu aurten, IPES-eko talde bat, gazte batzuk eta IPES-eko betiko batzuk elkarrekin egiten ari marxismori buruzko proiektua. Eta pasaren urtean argitaratu zituzten bi liburu. Klase borroka eta marxista apunteak. Hau gazteentzat edo ikasleentzat interesgarria. Gero dago beste proiektu bat, Angela Davis egin zen orain dela 3 urte, Bilbon, eta berarekin IPES-ek antolatu zituen hainbat ekimen. Eta aurten berria da pendrive batean pelikula bat, eta hor da kartzelaren abolizioari buruz. Horrexegatik deitzen da proiektuak kartzela kalera. Hau da, Angela Davisek defendatzen duen kartzelak kanpora. Eta hau da pendrive batean, hau da gauza berri bat aurten. Beste proiektu bat pentsatu, gazte potere hau ere, hau da kite IPES-en, nola esan, interesa, ez gaztei informazio eta formakuntza emateko.